Gaur, Daniel, zure horretan, omenalditxo bat antolatu nahi izan dugu, eta kari aortarat, zure ibilbidea laburbiltzen saiatuko naiz. Ez da gauza erresa, hainbeste bailitake errateko. Nafarroa bereko Donostirin sortu zinen, 1946ko abenduaren amekan, familia euskaldun batean. Denak euskaraz baizik ez ziren mintzo. Txikitan, amatxik irakurritako liburuek, aitak abestutako kantek, haurtzaroan bizi izandako giroak, zure baitan sortu zuen lur emankorra. Biriken ahulezia batekin sortu zinen, eta horrek zure bizia markatu zuen laborantzako bidea ezeztatuz. Argi baitzen, zuretzat ezinezkoa zela horrelako lan dorpe bat egitea. Zerbait egin behar eta 14 urterekin aprendizgoan sartu zinen Baionako inprimategi batean. Egun osoa hitzetan murgildurik pasatzen zenuen mundu berri bat deskubrituz. 17 urterekin poesia idazten hasteko urratsa egin zenuen. Zure buruari gai zinela frogatu nahian. Askotan, zailena hastea da. Geroztik etzira gelditu. Kazeta desberdinetan idatzi duzu, irratietan ere baduzu lan frango eginik. Bertzalde, 30 kantuen hitzak idatzi dituzu, Andie Dualde, Michel Duko, Mikel Laboa eta Bertze ainitzentzat. Ameka liburu idatzi ere, horien artean bat aipatzekotan, haien aulak eskoletan lantzen dena. 15 antzerki obraren idazlea zira, eta 16 antzez lan taulatzen ibili zira, askotan jandarmaren errola zenuelarik. Azkenik, ohorezko euskaltzain izendatu zaituzte. Zure ibilbidean, jende ainitz gurutzatu duzu. Haiekin trukatzen, elikatzen, aberasten jakin duzu. Haietako batzu, Txilardegi, Elosegi, Jakesabe Berri, Lafit, Jean-Louis Davan, Pierre Larzabal, Telesforo Monzon, Charizard Vitoria, Antion Santa Maria, Iretzeder, Iratzeder eta Bertze Ainitz. Ze bizi aberatsa, zenbat lan 60 urte hauetan. Eskertu nahi zaitugu, Daniel, euskal literaturari eskaini jozun usta emankor, aberats eta baliotsuagatik. Aho gira zu bezalako gizon umila, langilea, luma edera eta militantea gaur omentzea. Ohore zuri, Daniel, eta txalo beroenak! Una hemen, argia eta baltsanen izenean eskainitako bi opari. Lehena, adurrek eskainiko dizuna, Jean-Pierre Sanchezen eskuek egindako eskultura eder bat, Gernikako etxe bateko zurez egina. Noja. Txalo beroak ziburuko artista honentzat ere. Ez da hemen gure artean gaur. Bertzea potx serigrafia dugu eta argiako dienofak eskainiko dizu. Orain, Daniel, nahi baduzu zuri hitza utziko dizut? Egunon, ziburuko liburu azoka honetan omentua izaiteak bozkariatzen hau eta bihotzaren erditik eskertzen ditut baltsan elkartea eta argia astekaria egiten didaten ohoreaz.
memento hunki gari honetan hause erran behar dizuet. Dena zordiet euskara eta euskal herria bere osotasunean ezak maitarazi didaten presuner. Hauzadoan, maiz sukartzu, aste osoak ohaturik dengoen eskola hutseginez. Orduan amatxik, euskarazko liburu seinduak eta otsobiren alegiak gora-gora irakurtzen zizkidan eta kasik ohargabean euskara landuaren musikak beretu ninduen. Gero, gaztetxoa nintzela, suerte gaitza ukanuen euskaltzale eta abertzale suhar batzu ezagutu bainituen. Hala nola, Jean Iriarturriti, apesa, geroago euskaltzein izan zena, euskaraz izkiriatzen irakatsi zidana, Marcel Etxandi Beneditanoa, euskal liburuak aholkatu zizkidana, Xavier Elosegi eslaria, euskal historiaz argitu ninduena, eta Jean-Louis Davant nire maixurik garantzitsuena. Eta hemen ziburun, nola ez ditut bada gogoratuko Piarres Larzabal eta Telesforot Montzon, behin baino gehiagotan solastatu bainituen, bata zokoako apesetxean, bestea Donibare Loizuneko Mendeberri jauregitxoan. Eskertzen ditut ere, liburuak agertu aitzin, molde batera edo bestera lagundu nindutenak, Pierre Narbaitz Kalondia, Gesan Alfaro Lantziri, Beñat Oiarzabal, Piarres Sarriton, Andolin Eguzkitza, John Kasenav, eta zerrenda honetan sartuko dut Ladis Arrosagarai, lan baliosa egin baitzuen, erranak erran antzerki liburuaren zat, gramatikazko atal batean, toka, noka, edo ikasko formak, zukasko forman ezari baitzituen. Bestalde, ez ditut sekulan aski laudatuko nire komedien jokalariak, baita nire hitzak musikatu eta kantatu zizkidaten artistak, ahantzigabe publiko nasaia edota irakurleak. Oroitzapen ezinago hobea atxikitzen dut ere, euskal kultur erakundean ezagutu nituen bi zuzendariez eta lankide oiez. Ziburuko omenaldi hau dela eta, milesker berezia erran behar diet Maialen Tapia andereari, baita elkar eskitatu nauten kasetariei, ene ibilbidearen orratzetik jari aipatzeko parada eskainiz. Bukatuko dut aitorpenunekin, naizen autodidakta irakurketak salbatu du. Irakurketak gu bakoitzaren gogo bihotzak aberasten ditu, eta zorionez, euskeraz ere badugu aspaldian hauta. Ziburuko liburu azokaunek, luzaz eta luzaz iraundezala gerota rakasta hondiagoa bilduz, eta berriro ere eskerrik beroenak baltsako elkartekidei eta argia astekariko kasetariei.